Bilbon egindako gizarte ohiturei buruzko ikerketa batek dioenez, emakumeek 3 ordu terdi egiten dituzte etxeko lanetan, gizonek aldiz, ordu terdi besterik ez. Nik garbiketak adibidez, larri ez ditut deitzen, porque jataz larrei gustatzen, baina erosketak eta beste lan batzuk nik egiten ditu gehiago, berak baino. Momentuz gutxi, baina oin etxetik joango naz eta egin behar dut nik guztia. Horrez gain, etxekoen zaintzan ere, emakumeek denbora gehiago ematen dute, gizonezkoek baino 45 minutu gehiago alegia. Nire ustez dena aldatzen ari da, eskerrak, baina oraindik emakumeek horrelako lanak egiten dituzte. Soldatetan ere ezberdintasunak nabariak dira. Emakume batek 54 egun gehiago lan egin behar duela soldata bera irabazteko, eta denbora partzialeko lanaldiak batez ere emakumei dagokiela. Aldarrikapenerako arrazoiak daudelako ekin aldaketari lelopean, martxoaren 8irako hiriko emakume talde ezberdinekin batera, ekitaldi ugari antolatu ditu Bilboko udalak.